Bueno, ariketa interesgarria daukagu hemen. Urtegi baten uraren maila kontrolatu beharko dugu. Eta izan behar ditugu ura ateratzeko urtegi hortatik elektrobalbula batzuk. Horrelaxe funtzionatzen dutela, kontrolatuta daudela. Bi irtera hauekin eta eman dezakete pues, zero emaria, ez dute urik atatzen urtegitik, edo maksimo bat, edo eren bat, edo bi eren. Bale. Osa, atera dezakegu ura maila hauekin edo zerrez. Gero, jakiteko nola dagoen uraren maila urtegian, sensore batzuk izan behar ditugu, eta horrelaxe funtzionatzen dute. DN0 eta DN1 ditugu. Eta, bueno, jarriko ditugu, hemen txituzu nola funtzionatzen duten, eta orduen, uraren mailaren arabera, erabaki beharko dugu ura atera ez. Ura asko baldin badago, pues azkarra batera beharko dugu ura. Eta ur gutxi baldin badago, orduen ezin dugu urik atera. Gelditu beharko ditugu elektrobalbulak. Vale. Irterako alarma bat ere esaten digute diseinatzeko mili bezala, hemen, alarma bat ur gutxi dagoenean, edo ur asko dagoenean, esaten duten bezala, zuk irakurriko duzu poliki-poliki. Eta, ur asko baldin badago, eta ura ez bagaude ateratzen, pues gehiago atera beharko dugu. Edo, eta ur gutxi baldin badago, eta bagabiltza ura ateratzen, orduen gutxiago atera beharko dugu, gutxi dagoelako, horrela, ikusiko duzu. Zer esaten duten? Alarma mili bezala diseinatzea, eskatzen dute sistema mur bezala diseinatzea, jotaka flip-flopak, irtera hauek diseinatzea, eta gero ROM memoria batekin egitea. Gauza pila-pila bat, nahiko ariketa potente, ikusten zuen testo pila, gauza asko ulertzeko, irakurtzeko, poliki-poliki irakurtzazu zuek, ni hasiko naiz zuzenean aztertzen. Zer egin egun hemen? Beti bezala, hemen, sistema honen egoerak pensatzea, ia. Egoerak. Hemen, sistema zein da. Urtegi bat daukagu. Badirudi, sistema urtegi hori dela. Sistema zain daiteke urtegi hori urgutxikin, urgiagorekin, ez da esaten dutena. Baina, egia esan gure sistema elektrobalbula hauek izan behar dira. Urtegia izan behar da, sarrerako sensorea. Informazio eman behar digu, kontrolatzeko gure sistema. Hori izan behar ditugu gure elektrobalbulak horrelaxe funtzionatzen, eta argazkitxo bat egiten badiogu, pues ikusi itzakegu horrelaxe funtzionatzen. Bale? Ez dakite beste akatzen bat egin dezakegun honekin, esperientzia pixka bat hartuta, bueno, gauza hauek joan beharko gara ikusten. Sistema elektrobalbula hauek dira. Urtegia naizka, sistema honetan egon izan behar da gure sistemaren sarrera. Bale, mailak, urtegiaren mailak izan behar direla sarrerak, pixkatxo bat hobetu ulertzeko, izan behar duguen maila minimo bat, hemen maximo bat, ez dakiturarena, eta sensorak hemen behar dute minimo baldin bada, 0-0 ematen dute. Gero, maximo baldin markatu, tartean baldin badago, uraren maila, hemen behar dute 0 bat. 0 bat. Eta maximotik gora baldin badago urtegia, urpila batekin baldin badago, jartzen du DN bat batera, eta hau ez doa nola ematen duen, edo 0 bat. Hau izango zen taula haue argiago ikusita. Bale, orduen, venga, bai, hasi zen, egoerak argi izan da sistema zein den, direla elektrobalbulak, egoerak hitzekin esan da, edo argazki bat egiten badigu, zer ikusi behar dugu. Ba, ikusi behar dugu elektrobalbula horiek, edo eta, bai, elektrobalbula horiek, emaria ematen dutenak, ikusi itzakegu, funtzionatu gabe, emaria eman gabe, emaria atera gabe, emaria 0 ateratzen dute urarik ateratzen. Edo egon daitezke, eren bat ateratzen. Ematen duten maximo horren, emari maximo horren eren bat ateratzen. Horixe da, edo egon daitezke emariaren bi eren ateratzen, ur kupuru hori ateratzen, edo egon daitezke maximora. Ze ateratzen. Hemen zer gertatu zaigu? Nik beti izaten dizuet, egoerak pentsatzerakoan, zuek aztu irtera hauek, aztu sarrerak, eta pentsatzazue sisteman argazki eginda. Hemen, gure egoerak, eta kontrolatu behar ditugune irtera hauek edo elektrobalbulak, berdinak dira. Hori ere gertatu daiteke, Nik esaten dizuet, irterak eta sarrerak aztu, sistema pentsatu, baina gertatu daiteke hause. Hemen ematen diguten irtera hauen balio hauek edo eta egoera hauek, hemen gure egoerak izatea. Horren ezarritu. Hausek izan behar dira, sistema honen egoerak. Egon daitezke elektrobalbula horiek, emari hau ateratzen. Urtegiaren, uraren, mailaren arabera. Izan behar dela sarrera. Hausek dira. Bale, eta kontrolatzen direnez, horrelaxe elektrobalbula horiekin begiratzen nik ere egoerak erabili behar ditut hauek berak.
adibidez, emaria 0 daukagunean, 0,0 egoera ditu behar diot, bi elektrobalbula horiek 0,0 horiekin kontrolatzeko. Bale, gero, eren bat ematen dutenean, egoera honi 0 bat izendatu behar dut, zen 0 bat hori zuzenean balio izan behar dit elektrobalbula horiek kontrolatzeko. Bale, bi eren emateko izendatu bat egoera bezala. Bat 0, egoera hori bera hori erabiltzeko kontrolatzeko elektrobalbula. Eta maksimoa ere, deitu behar diot bat, kontrolatzeko zuzenean horixe. Bale, egoerak eta hauek ezberdinak izan daitezke. Ez dira berdinak izan beharko, beste problema batzutan. Irteera hauek eta egoera hauek berdinak jarri ditut, baina berdinak izan daitezke. Nik kodifikatu dezaket hau bat, hau bat 0, hau 0 bat, eta hau 0,0, eta gero egia taulan, kalkulatu koditut hauen karnofak eta egin dezaket. Horra erraxago izan behar da, eta zuzena, baina hau dira egoerak, Q1, Q2 eta Q3, Q2 eta Q3 eta hauek dira irteerak, berdinak izendatu ditudanak. Beraz, listo, hauek izan behar dira sistema honen egoerak. Lehen da biziko urratxa egin da. Egin dezagun horrein, egoera diagrama egin horretik, venga, jarri ditzagun hemen argi ikusteko sistema honen sarrerak zeintzuk diren. Ze sarrerak ditugun, eta hemen izan behar ditugu, hemen ematen diguten urtegiaren mailaren sensore hauek izan behar dira. DN1 eta DN0. Hau dira, eta horrela funtzionatu behar dute. Beste sarrerarik ez dago. Venga, eta irteerak. Irteerak. Bale. Ba, irteerak izan behar dira. C1 eta C0 kontrolatu behar ditugula zuzenean egoera hauekin. Baina irteerak dira, C1 eta C0 erabili ditut egoera bezala, baina irteerak dira. Eta ze irteera beste bat daukagu? Alarma. Alarma bat piztu beharko dugu hemen esaten duen bezala. Bale, ez dut errepikatuko, zuek irakurri poliki ulertzeko. Eta hauexik dira gure sistema guztien egoerak, sarrerak eta irteerak. Eta orain bai, egin dezagun egoera diagrama. Hemen betxa, dira, Q0. Potolo, zeren esaten digute mur bezala diseinatzea, ez ba? Mur bezala, hauek, eta alarma mili bezala esaten digute. Bale? Horlakoa problemarik ez dugu izan, baina ikusiko ez dagoela arazorik hau egiteko. Q0. Q1, Q2, oza, bi eren gaudenean, eta maksimura gaudenean Q3. Eta ben, joan beharko gara pentsatzen egoera guztiak. Sarrerak zeintzuk dira, bi sarrera ditugu. Beraz, lau gezi atera ditezke. Gauza da, bi sarrera horiek ematen dizkigute, bakarrik hiru aukera hauek. Beraz, hiru gizekin nahiko izan bera. Begiratzazue. Badaukagu gure sistema emaririk eman gabe. Osa, ura atera gabe. Eta sensoretik esaten digute, maila bajua daukagula. Ordene, uraren maila horren bajua baldin bada, geratu beharko gara, bertan urak gehiago atera gabe. Zeren bestela, ur gutxiago utziko genuke urtegian. Orden, ur gutxi baldin badaukagu, bertan geratu behar gara, ura atera gabea. Zer gehiago? Irtera, alarma. Alarma piztu beharko dugu, ze alarma esaten digute? Alarma piztu beharko dugu, hementxe. Hementxe baldin bagaude, hau da, hementxe maila bajua baldin badaukagu, eta irterako emaria nulua baldin bada. Beraz, hemen, piztu beharko genuke alarma mili bezala. Bale, mur bezala beste irterak diseinatu beharko ditugu, izan dugu bezala elektrobalbulen kontrolak izan behar dira gure ogeraren balio berdinak. Eta lehen da biztikoa badaukagu, zer gertatu daiteke? Ia, egon gaitezke emaria atera gabe, eta egon gaitezke hemen, 0 bat. Ez zer egin behar du? Bertan geratu, zeren egoera, egon korra baldin bada, hor erdien baldin badaude, ez ere egin gabe, utzi ditzagun gure elektrobalbulak hor. Eta gertatu daiteke elektrobalbulak geldirik egotea, eta sensoritik esatea urrasko dagola. Orduene, hasi beharko gara, ura ateratzen. Zer egin dezakegu? Atera ditzakegu maksimura, atera dezakegu bi eren edo eren bat. Probleman esaten digute inkrementar edo dekrementar. Emaria handitu edo txikitu beharko dugu pausoz. Beraz, esaten badigute urasko baldin dagoela. Esaten badigute urasko dagoela eta elektrobalbulak geldirik baldin badaude, hasi beharko gea. Emaria handitzen pausoz. Eren batera lehen da bizi, sensoreak esaten badigute urasko dagoela. Piztu beharko dugu alarma? Ez, oraindik ez. Ikusiko duzu, alarma hementxe piztuko da eta maximoan. Listo, lehen da biziko egoera badaukagu. Ia, guazen hontza.
baldin bagaude, eren bat ateratzen. Eta esaten digute sensoretik ur gutxi dagola, 0,0, 0,0 izango zen. Orde, ur gutxi baldin badago eta ura ateratzen bagaude, nahiz eta eren bat izan, ez dugu jarraitu beharko ura ateratzen, egin beharko duguna da, elektrobalbulak gelditu, ur gutxi dagolako, eta oraindik alarma ez piztu zen, gero piztuko zaigu. Horrela egingo dugu. Aldiz, ura baldin bagaude ateratzen eren batera, eta orain baldin bagaude 0 bat egoeran, hau da, egoera egonkorra edo eta berdien baldin bagaude, bertan geratu behar gea. Bagabiltza ura ateratzen, baina posible da ura ailegatzen egoten, beraz, bertan geratu behar gea. Eta azkenik, ura ateratzen gaude, baina hemendik gora gaude. Orduan, urren beste ura baldin badago, eta eren bat baldin bagabiltza ateratzen, gehiago atera beharko dugu, zeren ura asko bat torri zaigu. Orduan, egin behar duguna da, ura asko daukagunean, eta alarmarik horrenik ez dugu piztu behar, joan behar gea, bi eren ateratzea. Hau izango zen, hemen bi irugezi ateratzen dira, haure egin dugu. Venga, bi eren gaude ateratzen. Bi eren gaude ateratzen. Eta, ur gutxi baldin badaukagu, emaria gutxitu beharko dugu. Zeren ur gutxi daukagu, eta oraindik ez dugu piztu behar alarma, zeren piztu beharko dugu egoera honetan bakarrik. Hemen baldin bagaude, eta erdian baldin bagaude, jarraitu ezagun gauzak horrelaxe uzten, ez dugu alarmari jarri behar, gauzak ondo daude, ura ilegatzen dago, gu ateratzen gaude, horre ekilibrio batean gaude, eta listo, eta zen geratzen zaigu, orain, ur asko baldin badago, pues azkarra batera beharko dugu, zeren bi eren horiekin behar da ez da nahikoa. Atera beharko dugu, emari maksimoa. Hiru geziak aterata, listo. Ia, bagabiltza ura tope ateratzen. Eta esaten digute, ur gutxi dago, pues joan beharko gara emaria gutxitzen, pausoz, ontsa hilagatu arte. Bale, hemen baldin bagaude, ur asko ateratzen, baina erdian baldin bagaude, pues jarraitu ezagun ura ateratzen, zeren gauzak horre egonkor daude. Azkenik, baldin bagaude hemen, eta bat isa, osea, ur asko baldin badago, jode, pues ezin dugu gehiago batera, beraz, bertan geratu berko gara. Bat isa. Eta, alarma piztu behar dugu, zeren horrela esaten digute. Maila maksimo baldin bada, eta hau maksimoa, emaria maksimoa. Beraz, alarmak iminitamen piztu behar ditugu. Eta, egoera guztietatik, ja, hiru gezi ateratzen dira, hiru irtera hauen arabera, eta egoera badaukagu irtera guztiek, mur hauek, eta mili hauek. Beraz, egin dezakegu, egin dugu, bigarren horretxa, egin dezagun orain, egin dezagun orain, egia taula, transizio taula, zer ditugu, bi sarrera. Eta bi egoera, beraz, lau zutabeko egia taula behar dugu. Hemen txo jarri dut, venga bai. Argi, guazen. Sarrerak, DN bat, DN0, eta bi flip-flopak Q1, Q0. Hemen ditu. Hau da, orain, hau izan behar gero, orain, eta gero nola egon behar dira. Ikusi ezagun, Q1, Q0. Ia, gozak txukun-txukunak, gero argi ikusteko. Eta irterak, jarriko ditut ze bat zebi, alarma jarriko lehen da bizi. Alarma, eta irterak, elektrobalbulen kontrolak, hemen txe. Hauek, mur izan behar direnez, eta bakarrik egoeren menpe egon behar direnez, egoerak hemen ditugu berdinak, eta hemen, nahikoa izan behar da hemen jartzea. Eta hauek, tornaxe, eta alarma hemen. Eta hemen geratzu behar zegoen gauza bakarra izan behar da orain, egoera diagrama hemen sartzea. Hau mekanikoa da. Begira, 0-0 hasiko naiz. 0-0, hemen, eta hemen, eta hiru gezi hori jarriko ditu dira. 0-0 banago, eta 0-0 sartzen bada, bertan geratzen naiz. Alarma batera jarrita. Ur gutxi dago, eta emariaz gaude ateratzen, eta ala ere oso maila bajua daukagu, beraz, alarma jarri beharko dugu. Venga, nola marko dira gure elektrobalbulak? Pues 0-0 egoeran geldirik daudelako da. Ja, 0 bat gaude, hemen bagabiltza eren bat ateratzen.
Ez barkatu, hemen jarraitu behar du. 0-0, eta 0 bat ailegatzen baldin bada, horrek esan ditu ondo gaudela, beraz, bertan geratu behar naiz. 0 bat hemen gaude erdian, beraz, gauzak egonkor daude, bertan gelditu behar naiz. 0-0, eta bat 0 ailegatzen bazait, esan nahi du, ur asko dagoela, eta ni ez dagoela ura ateratzen, beraz, egin behar dudana da, emaria haunditu, bat 0 eta bat isarekin. Orduen, bi kasu hauetan egin behar duguna da, esan dugu, 0 batera joan. 0 bat, eta hau, 0 bat. Horrexe. Bat 0 edo bat ailegatzen bada, urrengo egoerara emari gehiago ateratzen. Ea, venga, ba nabil orain, eren bat ateratzen. Eta, maila bajuan baldin banago, orduen gelditu beharko dut emaria, eta 0-0 egoerara pasatu beharko naiz. Alarmak, ia, 0-0 haueken, alarmak ziren horrelaxe. Estineko transizio horietan alarma horrelaxe dago. 0 bat nago eta 0-0, onutza, eta bindik alarma itzarita. Zen bakarrik igoera horretan piztu behar dut. 0 bat, eta horrein 0 bat dago, eta 0 bat ailegatzen bada, egonkor bat dago, bertan geratu behar naiz. 0 bat, eta bat 0 ailegatzen bada, horrek esan nahi du asko dagoela, eta emaria handitu beharko dut, bat urrengora, bat 0 gora, bira. Bai, bat edo bat 0 ailegatzen bada, da lau. Venga, alarmak 0, 0 eta 0. Guazen, bat 0 gora ontara. Eta 0-0 esan nahi du oso maila bajua baldin badukagu, emaria murriztu beharko dut, pausoz. Aurreko egorara pasatu behar naiz. Bitik, batera. Alarma horinik ez du piztu behar. Baldin banago hemen, eta egora egonkorra baldin banago, bertan geratu behar naiz. Bat, 0. Eta, esaten badigute, ura asko dagoela, hemen edo hemen, egin behar duguna da, emaria handiago eman. Bat egoerara pasatuta. Hemen, irterak 0ra utziz. Venga, banago ja ur pila bat ateratzen. Ur pila bat ateratzen dago, eta esaten digute ur gutxi dagola. Pues joan berko naiz, emaria murrizten, baina pausoz, pasatu behar naiz, bat 0 egoerara. Bira, oraindik alarmak piztu gabe. Ur pila bat dago ateratzen, baina egonkorra dago, urtegia tarte honetan dago, minimoa eta masimo artean, bertan geratu behar naiz. Ez da? Bertan geratzen naiz. Horaxe, eta irtera 0. Berriz, baldin banago ura asko ateratzen. Da, ura asko baldin banago, pues, jarraitu beharko dut ura ateratzen, a tope, eta hemen bai, hemen alarma piztu behar dut, zeren banago ura asko ateratzen, eta horrein ura asko dago orduan zerbait gertatzen nahi da. Goazen ikustea zer ari den gertatzen. Venga, kontrolak, hauek, bakarrik hauen menpe daudenez, jarriko ditut lau hauek, eta berdinak izan behar dira. Barkatu. Ero bat, 0, bat, eta hauek berdinak izango ziren. Irtera hauek hauen menpe egon behar direnez bakarrik, kobaretako 0, horrela utziko ditugu. Bol, zer esaten digute? Egin, taula egin du. Jotaka taulak egiteko esaten digute. Venga, ba. Transizio hauek egiteko, jotakak. Jotaka, ekuazioak ze bat 0 eta alarma eskatzen dute, eta gero irterak ron batekin. Uiene. Ia, jotaka, jota bat, eta jota 0, ka 0. Venga, transizio taula. Filizoropa hauen, transizio taula nola diren. Jotaka flip-flopak egiten duena hauxe da. 0-0 direnean sarrerak mantendu. 0 bat direnean reset bat. Bat 0 direnean reset bat. Eta bat baldin badaude sarrerak egiten duena da irtera alderaztu. Horrelaxe, transizio taula izango zen hauxe, jotataka nola jomarko dire, transizio hauek egiteko. Begira, pues 0-0ra pasatzeko hauek egon daitezke. Edo 0-0, edo egin dezakegu 0 bat. Hau da, 0 isa. 0tik batera pasatzeko egin dezakegu alderantztu, edo set bat. Bat, edo bat 0, hori da, bat isa. Batetik 0ra pasatzeko egin dezakeguna da, bat, edo 0 bat jarri. Bat, edo 0 bat. Orduene, bat isa. Eitxoin segundo bat. Eta bat egon da, bat hori mantentzeko, sarrerak egon daitezke edo 0-0, edo ta egin dezakegu bat 0, set bat, orduene isa 0 izango ziren. Orduan sartu behar ditut hauek, eta katzen bat egiten badut, bak izan zuzendo eta egin. Ja, kubat, 0-0, 0 isa. 0-0, 0 isa. Bat, 0 isa bat. Eta bat,
isa 0. 0, 0, 0, isa. 0, 0, 0, isa. Bat, bat, isa 0, eta bat, bat, isa 0. 0, 0, 0, isa. 0 bat, bat, isa. Bat, bat, isa 0, eta bat, bat, isa 0. Orain, 0, 0, 0, isa. 0, bat, bat, isa. Bat, bat, isa 0, eta bat, bat, isa 0. Eta jota 0, ia. 0, 0, daukagu, 0, isa. Bat, 0, isa bat. 0 bat, bat isa. Eta bat 0, isa bat. Guazen. 0, 0, 0, isa. Bat, bat, isa 0. 0, 0, 0, isa. Bat, bat, isa 0. 0 bat, bat isa. Bat 0, isa bat. 0 bat, bat isa, bat, bat, isa 0. Venga, 0 bat, bat isa. Bat 0, isa bat. 0 bat, bat isa, eta bat, bat, isa 0. Ederki, guazen orain. Zer egin beharko dugu? Zer eskatzen digute? Diseinatzea, ze bat, ze 0, eta alarma. Ez digute hauen karnofak egitea. Ez digute hauen karnofak egitea. Beste modu batera eskatzen digutelako egitea. Baina bai eskatzen digute hauen karnofak edota hauen ekuazioak ateratzea. Orduen alarmaren karnof bat egin beharko dugu, eta hauek zuzenean ditugu C bat izan behar da Q bat, eta C0 izan behar da Q0. Orain behar duguna alarmaren karnof. Egin ezagun. Hartu dezagun orduen karnof egiteko laukitxoa, bazen untza, alarma hori egiteko. Ia, alarma esan bezala, orduen egon behar dela, sarrera guzti hauen arabera, DN bat, DN bi, Q bat Q0, Q bat Q0, hau, alarma egin behar dugu, zen beste irtera hauek murdinen ez durela dira, eta alarma, bat 0, 0, 0, bat 0, 0, 0, lau 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0 bat, eta 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0 bat. Hemen terminoak zintzu dira, ba, hause, alarma izan behar da. DN bat marra, bider DN bi marra, marra bila, horaxe, bider Q bat marra, Q0 marra, gehi, multzo hau dala, DN bat, DN0 marra, DN0 marra, eta, kieto, DN0 ez. Eta DN bat, eta Q bat Q0. Q bat Q0. Hau izango zen, alarma sarra guzti hauen menpe eta egoera hauen menpe. Eta irtera hauek ere bai. Ordene, zirkuito hau egiteko, izango genituzke dena, ja, formulak, jotaka flip-flop hauek egingo genituzke, bi flip-flop hauen marraztu, bi sarrera hauek jarri, hiru irtera jarri, eta zirkuito hau sartu. Baina, hau eskatzen digute. Begiratzazue. Erditik endugu, ez? Egintzazue, zirkuitoa, ROM memoria bat, erabilita eta D flip-flopak. D flip-flopak eta zergatik D flip-flopak. Egin behar dudana da D flip-flopekin, ja. Bai, D flip-flopekin nahi badegu egitea, bale, jotak ez ditugu erabiliar, D flip-flopen sarrerak nola izan beharko ziren, pues geroko egoeraren balio berdina hauek izan beharko genituzke, orduen, adibidez, marrazten baditu dugu. Gorriz, D flip-flopak erabiltzen baldin baditut, D flip-flopen sarrerak izan beharko ziren hauen berdinak. Hauek jotaka, ez ditugu lagin behar, D hauek izan beharko dituzke horrela. Orduen, zer beharko dugu ja? Marraztu behar dut behar duguna. Eta gero pentsatuko dut memoriarena. Izan behar ditu, bi D flip-flop, hemen nazpien jarriko ditut, nik uste nahiko lekua behar izan behar dudala. Beti bezala, zirkuito marrazterakoan. Ia, hemen, D. Hemen bere erlojua, sarrera, eta hemen Q eta Q marra. Q marra, bere egoerako laxe.
eta horrelaxe. Eta horrelaxeko bi behar ditugu. Bi flip-flop behar ditugulako. Jarriko dut hemen. Hortxe, bale. Eta sistema guztiaren erlojua bietara sinkrona delako. Hau konektatuta nutza. Eta onutza. Hortxe. CLK. Egoerak hemen Q0 eta Q bat, adibidez, hemen Q0, D0, D bat, eta Q bat marra. Gero jarriko ditut sarrerak ziren DN bat eta DN0, adibidez hemen. DN bat eta DN0, eta irteerak bezala izan behar ditugu elektrobalbulen kontrolak C bat. C0 eta alarma. Bale. Ordu, nahiko bagendu hau dena diseinatzea, hemen egin beharko genuke hauen karnof, D sarrera guzti hoien karnofak, eta izango genuke alarma, eta hau sartuko genuke. Hau, eta D hoien karnofak egin beharko genituzke, eta hemen sartu. Hauek zuzenean konektatu Q0 nutza eta Q bat nutza. Bueno, horiek konektatu ezakeria zuzenean, hoi argi dago. Elektrobalbulak daude kontrolatuta Q batekin. Hau zuzenean jarri behar dut. Q batekin eta Q0-rekin. Ia, pixkatu nutzago. Hortxe, bale. Baina orain, eskatzen digute D hauek, egin beharrean karnof hauekin, eta alarma, eskatzen digute memoria batekin egitea, ROM memoria batekin. Memoriaren gaian, ikusi dugu nola egin ditzakegun egia taulak, memoria batera bilita. Begira, egia taula honetan baditugu lau sarrera, eta behar ditugu zenbat irteera, bat, bi eta alarma 3. Lau sarrera, behar dugu memoria bat, lau sarrerarekin eta 3 irteera. Orden erabili behar dut, lau sarrera, lau helbide duen memoria hau adibidez. Teorian ikusten baduzue, hau hartzen badut, begiratzazue. Hau xeme jarri behar dut, eta hau da, lau biteko helbidea duen memoria. Begira, hemen sartzen dira, ez dakit ondo ikusten dan, haundixo egin dezaket. Venga, bai, haundixo egin behar dut. Hortxe. Begira, hemen egin beharrean zirkuito bat erabili behar dugu, egia taula bat, edota zirkuito bat ordezkatzeko ROM memoria bat. Honek badakizu nola funtzionatzen duen ez da? Hemen jartzen baldin badugu helbide bat, aktibatzen da, pues, lau bit baldin badaude, 16, 0-tik 15-tera, adibidez, magun hemen sartzen dugula 0, 0, 0, bat, orduan aktibatzen dau, eta hemen irteera hauetan, txikan goroso jarriko dela, irteera hauetan, memoria hauen irteera hauetan, iru, deituko diot, iru, bi, bat, eta 0. Irteera hauetan egon behar da, hemen gorteta dudan informazioa. Hemen jartzen baldin badut 0, 0, bat 0, dela bi, bi hemen dagona jarri behar da hemen. Hau da, begiratzen badiogu irteera bakoitzari, hemen izan behar dugu, hemen jartzen ditugun bit guztiak, eta aukeratu ditzakegu helbidearekin. Nahi badugu hemen dagoen informazioa hemen ipintzea, jartzen dut hemen 11, hau da, bat 0, bat 0, dala 11 ez, zortzi bigi bat 11, eta hemen dagoena jartzen da hemen. Nahi badugu hemen dagoena hemen ipintzea, hemen jartzen dut 10. Hau da, egin ditzakegu egia taula osoak, sarrerak hemen ipinita, eta egia taularen informazio guztia hemen ipinita. Hau izango zen egia taularen zutabe bat. Hemen beste bat. Hau da, 16 hitzeko, eta 16 helbideko, eta lau biteko memoria bat. 16 hitz ditu, eta hitz bakoitzaren luzera 4 bit dira. Horren begira, egin behar duguna da, egia taula egin beharko dugunez, jarri behar ditut egia taularen sarrerak onutzak konektatuta, garrantzitsuena hauxe, DN bat garrantzitsuenera duen, DN bat onutza,
DN0 urrengoa, urrengo garrantzitsuena, balaxe, beste bi hauek dira, nire flip-flopen Q1 eta Q0, orduan hartzen dut Q1. Eta ipintzen dut hemen, hau delako urrengoa, eta Q0 ipini behar dut azkenekoan. Begira, egia taula egiteko sarrera hauek ditugu, eta egia taula bera hori egiteko konektatu ditugu sarrera horiek orden berdinean memoria ontara. Orain, nahi badugu egia taula honen informazio hau izatea edota ateratzea hemen, bizera honetan, egin beharko duguna da informazio guzti hauek, 0 eta 1 guzti hauek hemen ipini. Orduan egingo genukena da ROM memoria hau horrela segorde. 000 bat hemen sartu, 0, 0, 0, bat, 0, 0, bat, bat, 0, 0, bat, bat, hau da, zutabe guztia, 0, bat, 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 hemen jarri, bat, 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 eta azkenik 0, bat, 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 0, bat, bat, bat. Eta hemen izan behar dugu, D bat informazioa. Eta orduen hau konektatzen badugu D batera, badukagu, zirkuito hori ROM memoria batekin eginda. Orain, D0 izango zen, 0, 0, bat 0. Orduen jartzen badugu 0, 0, bat 0, D0, non dago? D0, 0, hemen. 0, bat, 0, bat, 0, bat, 0, bat, bat 0, bat, bat, bat 0, bat, bat, eta azkenik bat 0, bat, bat. Bat 0, bat, bat. Hemen izan behar dugu, D0 zutabe horretan daukaguna. Eta hau konektatzen badugu D0-ra, badaukagu behar genuena. Listo. Zirkuito bat beharrean, ROM memoria bat gabiltza erabiltzen. Eta lau biteko hitzak ditugunez, lau zutabeko egia taulak egin ditzakegu guk, 3 behar ditugu. D bat, D0 eta alarma. Alarma geratzen zaigu. Ja, alarma horrelaxe egin beharrean, egin behar dugu, hemen sartuta, hemen alarma izan behar dugu. Hauxe, irterau, izan behar da, alarma sartzen baldugu zutabe horretan, alarmaren informazio guztia, bat 0, 0, 0, lau 0, bat, iru, lau, 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0 bat, eta 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0 bat. Hau ez dugu erabiliko, hoi sobratzen zaigu, baina hemen izan behar ditugu memoria horretan, irtera horietan egia taula hauek. Orduen, hau alarma hau konektatzen badugu gure sistema guztiaren irtera, eskatzen dutena hau izango zen. Nahiko ariketa elegantea geratu zaigu, ez ba? Aldi pare batean pauseri eman diot, baina nik uste dut ondo geratu dela. Aurrera.